este irizan martxa bat erraustegira, eta han parte hartu zuten lau lagun deitu dituzte deklaratzea. Hemen dazkagu aurrekoan deitu zituzten bi lagun, txalo bat, entzit, behintu. Eta egozten diete martxa hura antolatu izana, ez? Eta desordena publikoak, eta izunak, eta bar, arriskua daude, lortzeko behin aurka, eta errausteiko mugimendutik baloratzen genuen, ba, bueno, salto berri bat bazela hau, errausteien aurkako borrokan, eta orain justu ja, ba, espiztear dauden honetan, ba, nahi dutela jendea beldurtu, usteko ja protestatzeari behingoz, ja urte asko dalako honekin tabarra ematen ari gehala, ez dugu laun hartzen. Eta mugimendutik baloratzen genuen, ba, borroka hontan dagoen jendea, pues, ezin dugu, elkar babestu behar degula, eta ez dara ino bakarrik utzi behar, eta beraz horrengatik gaude hemen. Eta, bueno, besteik ez, gogoraraztea, pues, oain dela gutxi izan dutela martxoan iruan piztu nahi dutela ja definitiboki, nahiz eta ja aritian handik pasaz beho ikusten den kriston kea botatzen egunero. Ba, ja, ofizialki martxoan iruan piztu nahi dutela, eta hurrengo asteetan badago erraustegian aurkako mugimenduan bilerak eta bar, beraz imaginatzen dut, ba, buelta hortarako mobilizazioak eta protestak prestatuko ditugula, beraz, ba, adibilita, gora, animo hori, segituko dugu. Errausketarik ez! 3-6-6! Errausketarik ez!